Egunon guztioi, bueno, animoso hemen jentea, eta indartzu txalua joteko, jasotakoa jaso, bideoklip laburren lehiaketako, 6. edizioko sari banaketan, ez da? Irakasgune honetan, Somorroste irakasgunea jente piloa batu sari, posten gara gainera. Ondo zagozie? Indartzu gainera txalua joteko eta berba egiteko, oso ondo. Hemen jente piloa batu da, pandemia bala eta aurreko urteetan jente gitxiago egonda aurrez aurre, baina aurten bai, eta aurre posten gaitu. Baina telematikoki be ikastetxeetakoak horretxeagoz konektauta, eta hori be egunon, zelan ez ba, eta baita bizkaliza.org bidez ekitaldi hau jarraitzen zabizien hori be. Asko zarien, eta mila esker horretxegotea gaitik. Aipatu dugu ba, ez da? Jasotakoa jaso, bideoklip laburren lehiaketea bala. Badakizue, Bilboko Elizbarrutiko kultur erakundeek antolatzen da bela. Aspalditik gabiz antolatzen, 6 urte dagoeneko, eta hor, Elizbarrutian badagoz kultur erakunde makina bat lanean gainera, irratia dagoz hor, Bizkaia irratia, eta Red Popular de Bilbao, baita artxiboa, museoa, jakinbide, liburu dendea, Labairu fundazioa, EBI ikastetxeak be horretxe kultur erakundeetan dagoz, BAM behortxe dago, IDTP, komunikabide zaila, Bilboko Elizbarrutia daukan komunikabide zaila bai, baita Fede Zabalkunde eta katekesi zaila, eta kultura zaila behortxe dago. Eurek antolatzen dabe, hau lehiaketa hau. Norentzako? EBI ikastetxe zaleko ikasleentzako lehiaketea da. Sare zabala da, eta okerrezpanago hor pantailan ikusiko zue gainera Bizkaian zehar zabal dagoela, ez da? 17 ikastetxe dira eta Bilboko Elizbarrutiak daukazanak, eta hortxe mapatxo bat egin dugu pantailan ikusteko, eta okerrezpanago puntutxoak ikusiko dituzue Bizkaian zehar nun dagozan jakiteko. Bueno, eta ikasleok lanean fin ibilizari, eta 29 lan dotore jaso bitu gainera, eta gaia emondako lanak egin behar izan dira, eta oraingoan behintzat herri erlijioa izan da gaia, eta horri helduta lanak egin dituzue. Interesanteak, eta gehienak oso ona gainera, baina guzti ontzako sariak ez daukaguz ba, eta lanean hortxei zer ditan ibili dira, eta sarian hori emongo dautzagu hau hona da, baina bestea bebai, hortxe 3 persona ibili dira beharrean fin bideo guztiak ikusten eta epaitzen, eta txalo zaparra da handia mereziko dabe, Igone Etxebarria, Labairu fundaziokoa, Bilboko Elizbarrutian, hezkuntza arloan dabil Ana Berrizbeitia, eta Xanti Larrañaga, BAMeko zuzendaria da, eta eurak ibili dira bideoklipak ikusten, eta epaitzen. Izer txalo zaparra dandia eurentzat. Eta nervioak eta urduritasunak eta egongo dira segurutik, ez da? Saria hartuko bete dugu, emoten badozko ezer esango dugu, eta olakoak izango dira, baina, bueno, pazientzia prutxo bat eskatuko dutzuet, nasai egoteko, gerotxoago hasiko gara eta sariak emoten, bale? Aurretik badauka bestelako batzupe, eta honetan bideoklip honetan eta ahalegintzen gara, trabezinoak batzen, ohiturak batzen, eta bar. Eta orain, hasteko behintzat, hemen gurean, trabezino handiko dantzea ikusiko dugu, Aurrezkoa egiteko emetxe prest daukagu zalako, Abellane da ikastetxeko, Ainara, Alaz eta Ander, txaloak eurentzat. Badatoz emetxe. Avellanedako irakasleak, emetxe, aurrezkoa.
Eskerrik asko ba, Avellaneda ikastetxeko dantzariei, mila esker eta txistularia zelan ez ba, Bueno, eta hor, bideoklipak ikusten egonaz, eta ikusi dut asko eta askotan kantuan ibili zariela zuek, Eta nik hemen kantariren bat edo balego, zuzenean be abestiren bat guztora entzungo neuke. Ia begiratuko dut aretoan, hemen musikairi, kantariri badago. Ai, atzean, bai. Agus Barandiaran, Korrontzi taldekoa eta trikitilaria, hementxe daukagu, eta berak kantako dozku eta joko dozku metxo zuzenean. Agus, oso ondo. Zeu? Ia, Agusen mikroaren badaukagu. Bueno, Agus Barandiaran, trikitilaria da, Korrontzi taldeko arimea, kantaria, musikaria, danetarikoa egiten dau, baina honena, bere burua berak aurkestea izango da, eta berak esatea nordan, eta zer egiten dauen. Agus, zerutzeko guztia. Akoplatzen dantza. Bai. Hemen diberra da, erabiliko. Bueno, egunon guztioi, zelan gauz ba, ondo? Bai, hau ez da koplatzen, ez? Bueno, hemen ondo, bueno, venga. Ondo esan bezala, Javi, Agus Barandera naiz, trikitilaria, trikitixa zer den badakizue, eta ni hasi nintzen trikitixa jotzen 13 bat urteaz, nahiko berandu gaur egunerako, ze normalean jendea lehenago azten da trikitixa ikasten, ni 13 urteaz hasi nintzen, eta taberna batean. Orain, zorionez, instrumentoa ikasteko, joaten gara musika eskolatara, alako tokietara, eta nahiko akademizatuta dago ikasketa. Eta hori oso gauza ona da trikitixarentzat. Baina, garai hartan trikitixa zan baserritarren gauza. Trikitixa gaizki ikusita zeon adibidez, akordei handiarekin alderatuz. Akordei handia zan, denek ikasi nahi zutena, eta karrera bat zeukana, eta alako kontuak, eta trikitixa zan baserritarren gauza, eta hola, ez jakintasun edo, horre inguru horretan zegoen instrumentu bat. Eta nik, ikasi nun zorionez edo nere lehen maixua izan zen Rufino Arrola, Andrakaseko errementaria. Errementaria eta tabernaria baita ere. Eta Andrakas gainean bazeukan taberna bat. Eta ni joaten nintzen, bere tabernara, berak zelan jotzen zuen ikustera. Igandero, berak taberna barnean, tabernari lanak egin, eta aparte, berak erromeria egiten eban. Eta han juntatzen ginean, ni umea, Kepa Junkera, eta alakoak bera ikusten. Eta orduan Rufino Arrola, bera normalean ronda itzen zaben, beti agorraten azalan txikitoa bakizu ezardan. Alan ardo txikitsu bat, eta txikito bat imini, alako ardoa da, eta Rufino Arrolak, alako ardoak ipiten ebazan, akordaten az, atzamarra barrun sartutu alan basu atara, alan bota ardue, eta alan mitezun, eta edan ardueia. Ronde kobrau, bere negozio itxuein, zamen trikitixa beti izan da negozio egiteko gauzo bat. Negozio itxuein eta gero jo. Ta ni akordatenaz, Junkeraz horre egon zala anekdota oso polit bat. Hau ez dut konta inoz usteot, baina, gaur kontakot, venga. Hor pasazan, ni joaten nintzen bertara, eta nik ondino trikitixa ez nemen jotzen, bakari joaten nintzen ikustera. Ta alako batean esan otzon aikeri, oi aitea, mesedez, eraman ikastera Rufinoren gara. Eta hasi nintzen Rufinoaz. Lehenengo trikitixa bere, berari erosin otzon. Aitzek, 30.000 pesetas, pagata. Zitzez beteriko. Zitza bakizu zendan, polilla. Zitzez beteriko trikitixa bat. Joan etzera, hasi joten trikitixa, eta amak kanpora botaten uzten. Zehazten nintzen joten, eta ixeaz dana polillaz beterik, eta hauten zen kristolako, eta kanpora joteko. Eta alan, hasi nintzen. Eta ero joten nintzen, astero Rufinoren gara. Talako baten, Kepa Junkerarekin eta tabernan eta ez dakizet talako kontuak. Eta Kepa Junkera ere gaztie orduen. Eta Kepa Junkera ja dagoeneko jotzen zuen barbaridade bat. Beti izan da, fuere de serie bat, eta izango da,
eta orduan ja barbaridade bat jotzen zuen. Eta akordatenaz, egon ginela taberna beteta, ni bertan, eta ikusten eta halako kontuek, eta Rufino hasi zen joten, bere pieza bat. Eta Rufino zen oso bortitza jotzen. Berak maite eban trikitixa eta maite eban tradizioa. Beranentzako gauzari garrantzitsuena zen mantentzea bisirik. Eta Rufinok esaten eban, ja jente gitxi dauela trikitixa joten, eta bera hiltzen danean, akaso trikitixa ere galduko dela. Eta hori gauza gogorra zen orduan entzutea, bere ahotsetik edo, berbatik. Halako baten, bere tabernan, Rufino joten, taberna lepo beteta, igande goixa, eta Kepa Junkera agertu zen trikitixa batekin. Hasi zen beragaz batera, Kepa Junkera onduen joten trikitixa, eta ni ikusten, jode. Eta orduen behitu zelakoa zen gauza, año 88. Orduen behitu zelakoa zen gauza. Hau Bilbotarra da, Kepa Junkeragatik. Eta Bilbotarra izen da, eta trikitixa ego da. Karo, Bilbokoak ezin zaben trikitixa jo, baserritarra izan behar zen, Bilbokoa datorrela trikitixa joten ona. Zelako gauza. Bueno, atara ban trikitixa, eta hasi izan joten, barbaridade bat, Rufinoaz batera. Eta orduen, taberna guztia hasi izan txaloka Kepari. Eta Rufino hori txarto eritxiotzon. Neure tabernara etorri, eta jente guzti, beragaz eta neu esaz, hori kristolako errespetu falta da. Ni hemen 80 urteaz joten da. Eta, karo, jende guzti, neu barne, Kepari txaloka, eta merezi eban gana. Jode, nola ez? Halako baten, akaba zaman pieza, eta Rufinok goitxi geratu behar beti, eta gizajoak zesan zotzon, eta erderaz. Tu bilbaíno tocas muy bien, pero yo sé piezas que tú nunca vas a saber. Jesús Maria. Eta orduan, taberna guztia, gure Rufo ontxe behatara du bere odola, eta taberna guztia berari txaloka. Hau guztia segatik kontatzen dizuet. Ze tradizioa da zaindu behar dugun gauza bat. Eta lehengoko asko joan zian, tradizioa guk mantenduko ez genula pentsatzen. Eta hil ziran, eta guretzako identitatea hori da, tradizioa. Eta tradizioa galtzen badugu, herria galduko da. Niri gertatu zait, zorionez, gero trikitixarekin aurrera egin nun, taldeak, urgabe, ez dakizer, gero korrontzi, duela 20 urte hasi nintzen korrontziez, eta korrontziez auki dugu zorionez aukera mundu mailan jotzeko. Herrialde asko eta askotan egon gara. Hasi Malasian, Estatu Batuak, Vancouver, Kanada, ez dakit, Isla Reunion, Europa guztian, 11 bija. Eta askotan, gertatzen zaigu, eta deitzen digute, gure nortasunagatik, han ez dute ikusi nahi pop rock edo rocka edo alako taldeak, ez. Gure tradizioa erakusten duen musika talde bat ikusi nahi dute. Horregatik, deitzen digute. Eta baten oso anekdota politia gertatu zitzaidan. Bremenen, Alemanian geunden, alako antzoki bete-bete baten aurrean gu bakarri jotzen genuen, eta 1.200 pertsona edo sarrera ordaintzen gu ikusteko. Gu ja ikaratuta horrekin. 2007 urtea zen. Eta gainera ematen zuten, gogatzen naiz, Alemaniako irrati garrantzitsuena da Radio Bremen izenekoa, eta zuzenean gure kontzertua Radio Bremenen zegoen entzungai. Eta hazin ginen jotzen, eta jendea, eta txaloka, eta oso ondo, eta halako batean, nik kantara saiatzen naiz, azalpenak ematen, ze entzun duten, eta trikitixa sardan, eta halako kontuak. Eta halako batean, eszenatokian nagoela eta jendearen aurrean, antolatzailea interprete lan eta egiten zuena, etorri zan neri bizkarra jotzen. Eta esan zian, Agus, puedes hablar en euskera? Eta, ni momentuan, ikaratu da gertu nintzen, esaten, oye, mi inglés es malo, pero si hablo euskera no se va a enterar nadie. Hori seguro. Eta, no, pero es la única ocasión que va a tener esta gente de saber cómo suena, a qué suena el euskera. Eta hori, iruditu zitzaren munduko gauzari politena. Ze hor konprenditu nun, gure tradizioa ze garrantzitsua dan. Herri guztiak daukate beraien tradizioa. Eta ni beti horti joaten izenean esaten diet. Tradizioa zaindu behar dugu, zaindu behar duzue, eta hori da mundu globalizatu honetan bereizten gaituena eta zaindu behar duguna. Eta ni saiatzen naiz, Rufino Arrolaren esanak egiten,
eta berak esaten zauen bezala, hau jabonin berda. Eta gure tradizioa da, beste musikak eta beste tradizioak oso ondo daude, baina guk zaintzen ez badugu, inork ez du zainduko. Beraz, ez dakit hitzaldi txikia o zerbaitetarako balio izango duen, baina nik esate dizuet eta gonbidatzen dizuet, musika tradizionala entzutera, gozatzera eta alba da ikastera. Eskerrik asko. Eskerrik asko aguz, eta, bueno, tradizioagaz zer ikusia daben, erlijioagaz zer ikusia daben, kantu asko dago zala bezango dugu gainera, ez da? Eta zuko bat, olako piezaren bat edo beste, joko dozko zorain, ez? Ez que nire esan doztenez, Ia, esan. zuok, zuon bideoan batean erabili zue neskasarra joaten dira Madalenera eta alako kontuak. Hemen badauz edo ez dakigu. Mira, edo konektatu dago dira, bai. Bale. Eta ni esaten nion Jabiri, ia baldin badakizue zeintzu diran gure batzu behintzak gure erritmo tradizionalak. Ze askotan entzuten dugu eta zer dan fandango bat, edo zer dan jotie, edo zer dan harinarin bat, edo zer dan harinekoa, gauza diferenteak edo ezberdina dire. Eta orduan askotan entzute ditugu hortik, kantuak, eta esatu hau zer da, hau tradizionala da, bai, baina tradizioaren barnean zer erritmo do, zer da, ez? Eta askotan, ematen dugu, kanpora guazenean, ematen ditugu horrelako kurtsoak. Jendeari, bueno, kurtsoak, beraien masterclass esatea, bueno, izen potoloa, baina azkenean da bakarrik esatea, zeintzu diran gure erritmoak. Eta askotan, adibidez, Rufino Arrola, berriz ere joango gara jatorrira, nere jatorrira bai behintzat. Eta jatorri horretan iakordatenaz, Rufino Arrola, 70. hamarkadan joan zenean Euskal Herriko trikitixa txapelketara, joaten ziren euneko 85 ziren edo nagusiak, oso nagusiak, 70 urtetik gorako trikitilariak, gazterik ez egoen trikitixa ikasten, orduan egon zen 70. hamarkadan trikitixak galtzear, edo ziren oso nagusiak, edo gehienak Gipuzkoarak. Orduan Rufino Arrola, joaten zen hamarkada hartan, Gipuzkoara, Bizkaitiarren testigo hori hartuta. Bizkaiko trikitixa eramango dugu bertara. Ze beti, Bizkaiko trikitixa eta Gipuzkoakoa garai hartan behintzak gero, globalizatu inda hori ere, baina, orduan desberdina zen. Eta Rufino Arrolari esan zotzien, hemen zauz, eta joko duzu, jo behar duzu, txapelketan sartzeko, jo behar duzu. Jotie, jo behar duzu, porruzaldie, fandangoa eta harina-harina. Eta Rufino gaitu zen, hola. Ni jotie joten badakit, porruzaldea berak harineko esaten zotzen, baina badakite porruzaldea joten, zer da fandangoa eta harina-harina. Eta orduan laja zenak, orduan nahiko gazte oraindik eta lajak esan zion, fandangoa da jotea, baina kanta barik. Harinarin da harinekoa, baina kanta barik. Eta zelan da hori? Behitxu, adibidez, fandango bat. Eta hori dantzatzen da, eta gure dantzari bikaiak izan ditugu hemen, hori badakite hori dantzatzen. Baina Rufinok fandangorik ez eman jakin. Orduan, Rufinok zein eman, fandango bardina hartu, eta koplea sartu. Eta orduan bihurtzen da, jotea. Orduan honekin nahi dute zan, azkenien ikasi behar dugula denok ikasi beharko denukela, behintzat bereizten zeintzu diran gure doinu tradizionalak. Ze ordukuek ja joan zirenak, egin zuten ahalegina denoke, eta denok ikasteko eta denontzako mantentzeko tradizio haiek. Orduan, ez da bardine trikitixa bat, porruzalda bat, fandangoa edo harina-harina. Txapa nahiko eman dut edo gehitxoa eman aldut.
Zeu guzuna, nik apadeko tamena. Apurtxuak etxoago bakarrik, bale? Bueno, gure aurtengo gaia herri erlijioa da, eta ikusi duzue, herritik agusek asko daukala, ez da? Herri txiki baten jaiotakoa da, Maruria eta ben, musika tresna herrikoia dara bilberak, eta gainera, herriko piezak batzen ditu, moldatu, bestera batera eskaini eta mundura zabaltzen ditu. Globalizazioa aipatzen dugu aspaldion, eta egia zanagusek, lokaletik globalera egin dau. Ze bertoko musikia egiten dau, bertoko pieza batzen ditu, bertoko ikutuak emon, munduko zema lekutan egozara kontzertuak emoten eguz? Larregi batzutan. Askotan, mundu osoan esan genke? Askotan, ez dakita, Europa guztien, zesan gutze, bueno, Portugal, Islas Azores, Sicilia, Cerdeña, Córcega, Italia osoan, Eslovenia, Kroazia, eske mapa ikusten apurbe, Holanda, Francia, Bélgica, Austria, Rumania, Chipre, Israel, Marruecos, Cabo Verde, askotan, Isla Reunión, behan dagona, pilo balekutan. Bizkaitik beraz, Maruria eta betik, pentsau zenbat lekutara joan dan, Korrontzi taldeak azbesteak beste, 20 urte beteko ditu aurten korrontzi taldeak, eta badaukazu eso zerrezku artean horrez, konta iguzui aurrerapenen bat edo? Bai, bueno, gugabiz, 20. urte hurrena, gure lehen kontzertua izan zen, korrontzi egin, 2004. urtean, gogoratzen naiz, Galdames Folk izeneko jaialdi batean, gaur egun ez dana egiten, eta jo genuen gainera Capercaille, Eskoziako talde bat, eta Marien Hassan, beste artista batekin. Hori izan zen lehen kontzertua, abia puntua. Hortik aurrera, pentsatu genuen, izango zala egun bateko gauza, eta 20 urte pasa dira. 20 urte horietan, 11 kontzertu mundu mailan, eta imaginatzen ez dituzuen tokietan jo dugu, tokik pilo batean, anekdota pilo bat, denetari pasatu zaigu, ze gainera bidaiatzea instrumentuekin gauza oso komplikatua da, instrumentuak sartzea hegazkinetan eta lako kontuetan, eta benetan diskuak ere 11 izan diraia, eta urrengo urtean, 2024. urtean, 20. urte hurren egingo dugu, eta urtengo Durangoko azokarako kaleratuko dugu disko liburu berri bat, eta horre egingo dugu pixka laburpena, gure kantuena, eta baita ere kolaboratzaileak eta bestelakoak izango dira. Irrikitan gehiatuko gara horxe ikusteko eta entzuteko, eta zorionak korrontzi taldeari, ez dozue kantarik entzun nahi, ez da? Bai! Bale. Joko dozkuzu, ez, Agus, venga! Bueno, baltxu bete joko du, ba? Bueno, norbaiten ere du, Ondo. Mikrofonoa, Agus, mikrofonoa. Bueno, ba. Hau entzun duzuena... Dio, hor, online beba dagolako jentea entzuten, bai? Parkatu. Hau entzun duzuena, Laja zenari eskainetako kantu bat da, bals bat. Laja zan askoitxiko trikitilaria, beste figura handi bat, lehen esan dutzuena, Rufino Arrolagaz batera eta azalpenak ematen egon zana, bere ibilbide guztia egin zuena trikitixaren inguruan, eta ni maite nuen berak zelan jotzen zituen balsak, ni berak baseukan erretegi bat, joaten nintzen larun batetan, askotan, bera ikusten entzuten, ia zelan jotzen eman.
hil zenean, olako mina sortu, eta berari eskaini nion Laja izeneko bals hau. Haupa Laja, eskerrik asko guztioi, eta nahi duzuen arte. Mila esker, Agus. Eskerrik asko, plazerra, beraz, Agus Balandian hemen txeukitea, zelan ez ba, eta zorionak, korrontzi taldean 20 urteak gaitik, eta egiten daben lanak gaitik bebai, merezi dabe eta. Baina, bueno, orain zorionak beste batzuei emoten hasiko gara, ze sariak banatzen orain hasiko gara eta, bale? Batzuk sariak jasoteko hemen zagozie, eta beste batzuk konektauta dagoz. Hemen zagozie nontzako diplomak emoteko hemen gotzaina daukagu, Joseba Segura bebai, eta beraz diplomak berak emongo dutzuez hemen zagozien hoi, bale? Ze dinamika egingo dugun? Bale, manik esango dut, kategoria bakoitzean zein dan irabazlea. Bideoklipa ikusiko dugu. Ostean, epaimaiaren aktan zer nabarmentzen daben esango dugu, eta gero saria emon, bale? Eta guzti-guztiokin horixe egingo dugu. Venga, hasi gaitezan eta hasi gaztetxoekin egingo gara. Aurre hezkuntzatik hasiko gara, eta aurre hezkuntzako saria, Kandelario eta San Blas bideokliparen zat, Veracruz ikastolak egindakoa da, eta hause dozue bideoa. Kaixo! Cruz ikastolakoa gara. Makinak gara. Eliz Barrutiko eskola da. Kandelario eta San Blas. Ospatzen ditugu. 106 urtez otsailean. Ikasle, irakasle eta orain ama modu beti ospatu dut Kandelaria eta San Blas. Nik lehen ikasle modun eta gaur egun irakasle modun Kandelaria eta San Blas ospatzen dut. Kandelario zeuria, laiztek hau da berria, Kandelario zaperi, lekua dataratzeri. Kandelario, laixo, atxeri ura laixo, erredari urrena, atxena gudeguna. Kandelario zeguzki, lekua dago aurretik, Kandelario zedurra, joan neguaren bildurra. Kandelario xapero, nekua dauka gero, Kandelario negua joan da motz. Kandelario, atzari udadario, makatzari madarari, eutxi beruan geari. Hortxe ba, Veracruz ikastetxeko gaztetxoak kantu kantari eta polito botore ikusi bitugu, ezta? Epaimaiak esandakoa hauxe, Kandelario eta San Blas egunetako ohiturak adierazten dira, garrantzia emonaz transmisioari. Pertsona helduak, gazteak eta umeak ageri dira, belaunaldiz, belaunaldi ohiturak barretzen. Eta kaso honetan gure diploma virtuala izango da. Veracruz ikastola, egunon! Horra daukaguz, Veracruzekoak? Egunon, zorionak! Pozik zagozi, ez? Oso lan polita egin dozue, mila esker eta zorionak, bale? Agur! Agur! Ze pozik umetxuak hortxe, Bagoaz beste sali bategaz eta kasu honetan gainera, berton daukaguz eta gero etorriko dira sariaren bila, Kasu honetan lehen hezkuntzako saria da eta sari hau San Juan ikastetxearen zat. Eta bideoklipa Pedro Llanoren historia, arrantzaleen kondaira. Ikusi da egunea. Elazarrak dioenez, Pedro de Llano
Kapitainak Muskizeko bizilaguna Pobeñan baseliza bat eraikitzea agindu zuen itsasordian agertutako ekaitz batetik bizirik atera ondoren, Sokorroko Ama Birjinaren omenez, kondairak holandio. Pobeña itsasondoan dagoen auzoa denez, betidanik bertako itsas gizonak itsasoko ur arriskutsuetan murgildu izan dira, abenturen bila. Izan ere, behin Pedro de Llano kapitainak bere bizitza osorako gogoratuko zuken bizipen bat izan zuen. Gai ilun batean, kapitainak eta bere taldeak haien itsas bidaia egiten zaudera, ekaitz izugarri batekin topo egin zuten itsaso erdian. Olatuak erraldoiak ziren eta haietako asko haien itsasontzian sartzen ziren, dena apurtu inolako errukirik gabe. Akabo, hemen bukatzen da gure bidaia, esan zuen Llano kapitainak malkoz beteta. Baina, bat-batean, etzipen momentu baten erdian, arrantzaleen bizitzaren ezustekorik izugarriena azaldu zen. Zerutik, ekaitzaren erdian, Ama Virginia agertu zen hodeien artean. Ilargia berriro agertu zen, eta laino guztiak desagertu ziren. Momentu horretan, emozioz beteta Pablo de Llano kapitaina eta bere arrantzaleak Ama Virginia goresten hasi ziren. Mila esker bihotze zure laguntzatik, Ama Virginia. Zugatik izan ez balitz, zeruan egongo ginateke. Hitz horiek entzunda, Ama Virginia lainoen artean desagertu zen eta arrantzaleek bere bidaiarekin jarraitu zuten. Bizipen horretatik aurrera, arrantzaleek sorospeneko Ama Virginiaren gana jotzen zuten itsasoan arriskua zegoen bakoitzean laguntza eskatzeko. Arrantzara irten baino lehen, txalupak Pedro de Llanok agindutako baselizan gelditzen omen zituzten, arrantzaleak babesezke igotzen ziren eta itsasoren egoera aztertzen zuen. Orduz geroztik, Ilairaren 8an, Sokorro Ama Virginiaren erromeria ospatzen da. Ama Virginiaren irudia Pobeñako baselizatik Bariko San Nikolas elizaraino ateratzen da eta urriko lehen igandean El Socorrillo jaia ospatzen da. Txaloa bai. Hementxe, formal gainera San Juan ikastetxekoak, Eta epaileek esandakoa, esango dut zuet zer da, bale? Eta hoxe esan dabe epaileek. Bideoa ipuina antzera eginda dago, marrazkiak eta testuak erabilita. Baliabide ezberdinak ageri dira, ikasleak eurak izan bali protagonista, historioa herri osoari lotuta dago. Horixe nabarmendu dabe epaileek. Eta berton dago zanez, on Joseba Segura gozaina ditorteko esango dotzagu, diploma San Juaneko gaztetxoei emoteko txaloak! Ia, hortxe diploma emotea, begituzako diploma dotorea gainera, Haupa San Juan. Hortxe, argazkia batarako dugu, ze hau ez da beti egoten, Oso ondo. Primeran, zorionak. Ez dakit San Juanekoek zeo zerretxo esango duzku, berbaren bat edo beste, bai, bale, etorri, animoso, zure izena? Aner, Ia, anerrek egingo dago berba San Juanekoen izenean, ia. eskerrik asko denoi. Guretzat lan dotorea izan da, gustora egindako lana. Berari esker gure herria dela eta gauza asko ikasi ditugu. Historioa, kultura, erlijioa, eta batez ere eskerrik asko gure andereñoei, Nekane eta Miren. Asko animatu gaituztelako eta beraiekin asko ikasten dugulako. Berriro benetan eta bihotzez eskerrik asko. Haupa San Juan, lan izela eta berbaldi polita gainera, eskerrik asko, bale? Juan zeuen lekura jesartera ia, bai. Eta irakaslei eskerrik asko, bai.
Irakaslei be, eskerrik asko zelan ez ba, ze irakasleen implikazio barik be, honakoak egitea oso gatsa da, eta mila esker eurei be. Bueno, aurrera goaz, honen bestez, DBH-era goaz, eta DBH-en irabazlea Bermeoko Sagrado Corazón ikastetxea izan da, parrandan be, kantetan izeneko bideoklipagaz. Ikusi dugun bideoa ia. Neska zarrak joaten dira Madalenara, Madalenara, Madalenara. Neska zarrak joaten dira Madalenara, Madalenara, Madalenara. Santuari eskatzeko nobizo bana, nobizo bana, nobizo bana. Santuari eskatzeko nobizo bana. Nobizo bana, nobizo bana, santuak esaten die burugaz ezez, burugaz ezez, burugaz ezez, santuak esaten die burugaz ezez, lehen etorri bez orain baterez. San Juan de la Portaletana, larun bat arratzaldera, amara basolo peta jote, motro Jesua benkaina. Urra, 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 San Juanetan, dantzan egiko du iparraizetan. San Juanera goaz, San Juanera goaz. Bueno, kostaldean Bermeon kantuan, zelan ez ba, Eta epaileek hauze esan dabe. Herriko jaietan egiten dan moduan, kantua da nagusi bideo honetan. Gure artean, ohikoa da kantuan jardutea, hainbat egoeratan. Eta, kasu honetan, parrandara lotuta aurkeztu jaku. Herri kantuak aukeratu dabez, horretarako gainera. Eta, modu virtualean, geugaz daukaguz, Sagrado Corazón ikastetxekoak, egunon! Egunon! Zorionak! Zorionak pozik, ez? Ia, zer daukazu esateko? Eskerrik asko zaritze gaitik, oso ondo pasatu hau bintzen, eta oso pozik gauz diplomia zuten. Eta haupa Bermio! Haupa Bermio! Eta txaloa zuentzat! Bueno, Bermiotarra hortxe pozik, eta euren herriari oso lotuta betiko moduan gainera. Beste kategoria batera goaz, eta gela egonkorrera joko dugu honen bestez, bale? Eta gela egonkorrean irabazlea Otxarkoaga ikastetxea izan da, eta euren bideoklipa Otxarkoagako bidean. Hauxe da. Soinuen argia jaietako poza, guazen bat zauriz dator goiza, oiarren karkaraz galdu daigun lotxa, daigun elkar goza.
Zaldibardak edarrez mende bat daigaro, oazen bihotz eta gogo, eskuak jostari eta begiak uso, edan daigun gozo. Soinu eta pandero, soinak doazarin, ze alboka dabil. Hortxe lan hori be, eta hauxe epaileek nabarmendu da bena. Santiago bideari jarraituta, Otxarrekoa gara, heldu dira erromesak. Bilboko hainbat leku esanguratzu erakusteaz gainera, musikak indar handia hartu dau bideoan. Bai soinuaren aldetik eta bai musikari taldearen bitartez. Hori be, gure ondarea da eta. Bueno, eta modu virtualean, hortxe daukaguz, Otxarrekoagako ape, egunon! Egunon! Zorionak! Eskerrik asko danoi, oso pozik gaude. Espero dugu gure bideoa zuen gustokoa izatea. Bai, oso gustokoa eta horrexegatik txalo guzti honek zeuen dira, Haupa beraz, Otxarrekoaga zeuepe, bai? Mila esker! Pozik zelan ez, ba? Bueno, eta honen bestez, urrengo saria Berton emongo dugu, eta batxillerreko saria da kasunetan, eta Somorrostro irakasguneak irabazi dauena. Euren bideokliparen izenburua, San Juan Jaia, erlijioaren ekarpen kulturalaren zua piztuz izenekoa da, eta oraintxe ikusiko dugu. Donibane jaia aintzinako jatorria duen jai garrantzitsua da. Ipar hemisferioan udako solstizioaren hasiera dela eta ekainaren 24an ospatzen dena. Hala ere, udako benetako solstizioa urte osoko egunik luzeena ekainaren 21 edo 22 izaten da. Jatorri paganoa duen aintzinako tradizioa da. Birsorkuntza errituak biltzen dituena. Erdi Aroaz geroztik, San Juan bataiatzailea Kristau Santuaren izena darama. Donibane jaietan ospatzen diren zu eta landare errituek aintzinatik Europako hainbat tokitan bereiziki zelta tradizioa duten herrialdetan. Egiten diren ospakizunetan du jatorri. Irlandan maiatzaren batean beitainezuak pizteko itura dute, esaterako. Egun berean Europan egiten den Walpurgis gaueko ospakizunetan ere zua pizteko itura dute. Jai horiek paganoak dira, eta aintzinaroan dute jatorri. Mendean hasi zen ospakizun honekin. Kea zua eta zorrinkerietako gunea da San Juan egun Euskal Herrian. Hau da, ura senda belarrak eta zua protagonista bilakatzen den unea da San Juan. Horregatik esan dezakegu zorrinkerietatik datorrela. Bueno, erraz konprobatu dezakegu errizpia izan dela jai hauen zentzaia. Bibliak aitortzen duen moduan, San Juan Bautistaren jaiotza ospatzen dela. Zoritxarrez egia da nerabek edo behainitako pertsona jai hauek erlijioso ez den modu batean ikustera ohituta gaude, eta horrek pentsaraztea baten gaitu erlijioaren zentzua galtzen ari du. Horregatik, garrantzitsua da erlijioak izan duen tradizio eta kultura eta ospakizun polita ezkuntzea eta berezi duen aitorpena. Orduan, zer uste duzue? Erlijioa jai hauek bideratzen jarraitzen duela, edo duzuenetik erlijioa ezabatzen ari dela jai hauetatik.
Hemen daukaguz Somorrostro irakasguneko batxilerreko ikasleak, eurak egindako lana da saria jasoko dauena eta epaimaiak hauxe esan dau. San Juan egunaren inguruko errituak azaldu eta ostean, galdera bat izten dabe ikasleek, tradizioetan erreligioak eduki dauen eta aurrerantzean izango dauen eraginaz sortxe itauna galderea airean itxi dabe. Bueno, ikasleak hementxe eta gotzaina berton datorrela mesedez, diploma hau eurei emotera, txaloak, ia! Oso ondo, zorionak! Atara argazkiak, Honakoek merezi dabe, argazkiak ataratea eta txaloak indartzuko, oso ondo, hori ondo egiten zabize gainera, Amaiketako onartu dozu antzabanez. Bueno, eta Somorrostroko bat ona, hitz egiten, berba egiten, bai? Bai, txaloa berari, Mila esker guztioi, asko ikasi dugu bideo hau egiten eta oso eskertuta gaude epailari saria hau emateagatik. Eskerrik asko. Zorionapai eta eskerrik asko zeuei egin dozuen lanagaitik, parte hartzen asko eta sariak ganantzaktez, baina askorentzat baditugu eta. Bueno, mailaz maila hasi gara, ezta? Haur hezkuntzatik eta batxilerrera ailegau gara. Eta orain, sari berezi batzupe eduki badaukagu zemoteko, baina laster emongo ditugu sari horrek. Baina horretik, lehen be musika entzuten gustora egon gara, eta orain be musika entzungo dugu, bai? Eta musika hori, San Fidel ikastolakoek eskainiko dezko oraintxe bertan, eta pantailan ikusiko dugu modu virtualean. Hauxe, San Fidelekoen musika emonaldia. Bueno,
santu artean apurran azte borrazte eukidonik, San Fideles, San Felixekoak izan dira hemen kantu kantai etorriako zanak, ederto kantu hau gainera, ETS-eren abuela maitearen kantu horren berzino egin dabe, Ortuellako San Felixekoek, eta kantari bikainak eta musikali bikainak dirala erakutziz gainera. Eta okerrez panago, San Felixekoekin segidu behar dugu, zorain sari bereziak emoten bai jarraituko dugu, eta eurak izan dira irabazleak, jakintza alor arteko bideo onenaren kategorian edo atalean behintzat, Eta San Felixek egindako bideoa, herri txiki, abeslari handi, hori entzun dugu oraintxe be, hauxe da bideoklipa. Kaixo talde zelan zaudete? Ondo! Gaur, proiektu berri bat hasiko dugu. Badakizu zein den? Ez. Markel? Dinosaurioa. Ez. Ziartze? Unibersoa. Ez. Nora? Egipto. Ez. Galde? Ortuella. Bai. Orain, 3 neska etorriko dira azaltzera Ortuellako gauzak. Kaixo, gu Alba, Maren eta Martina gara eta gaur Ortuellako gauzak azalduko ditugu. Gu Ortuellan lan egiten dugu batxarrak ematen. Bai. Guk monumentuak, jaiak, dantzak eta bestiak azalduko ditugu. Zu. Noiz hasten dira eta noiz bukatzen dira Ortuellako jaiak? San Felixko jaiak martxoaren 13-tik 16-ra hasten dira eta 18-tik 22-ra amaitzen dira. Eta hau da argazki bat. Zu. Zein da dantza famatuen Ortuellan? Ortuellan ez dago dantzak famatuena, baina euskal dantzak dantzatzen dira. Hor bezala. Zu. Zeinek dira Ortuellako meategiak? Ortuellako meategiak hauek dira, hau lehen zen eta hau orain. Zu. Zein urtetan hasi ziren meatzariak meategian lan egiten? 1973 urtean hasi ziren. Zu. Zein da Ortuellan banda famatuena? Banda famatuena la banda de Cartona izan zen. Zu. Noiz egin zen meatzariaren estatua? Meatzariaren estatua 2003 urtean egin zen meatzariaren estatua. Eta hau izan da guztia, espero dugu gustatzea. Dudarik dituzue? Ez! Beste egun batean etorriko gara, duda gehiago aklaratzeko. Eta disfrutatu proiektua. Agur! Agur! Bueno, lehen kantuan egon dira, eta orain hemetxe sariaren bila, datoz San Felixekoak, eta epaileek hauxe esan dabe eurei sari hau emoteko, bale? Galdera erantzunen bitartez, herriko hainbat jakingarri emon dabez ikasleek. Lehiaketa bat emoten dago alde batetik, edo eskola bat be izan daiteke formatu aldetik. Kontua da, herriko ohituren barri zabaltzea. Ondo egin da benez, horrexegaitik saria. Hemetxeak gau San Felixekoak eta hemetxe gotzaina be, eurei saria emoteko diploma txaloak! Oso ondo, bueno, atera argazkiak eta, Eta honek momentuak merezi dau eta lan itzela egin dozue, eskerrik asko egindako lanagaitik. Norretorriko dauna mikrofonora? Zeu? Venga, hemetxe daukazu izena? Galder. Egunon guztioi. Lehenik eta behin eskarak eman nahi genizuen hau posible egin duzuen guztioi. Esan beharra daukagu, oso momentu honak pasatu ditugula bideoa sortzen eta momentu paregabeak bizi izan ditugula klasean lehiaketarako prestatzen. Bestalde, naiz eta gaur hemen 10 pertsona egon plan hau klasekide guztien artean sortutako zerbait dela goraipatu nahi genuen. Beraz, sari hau guztiona dela jakitea nahiko genuke. Denon artean sortutako zerbait dela eta gure 5. mailarako gabe hau ez zen posible.
Mila esker sariagatik klasean daukagun leku berezitsu baten ipiniko dugu, espero dugu hurrengo urtean ere bertan elkar ikustea. Geup espero dugu, hementxe ikustea, eta zuek lanean orantxeri fin jarraitzea gainera, eskerrik asko, San Felix. Eta honen beste aurreragoaz, eta beste salitxo bat emongo dugu, eta oraingoan euskararik onena erabili da benei, bale? Eta bideoklipa Goizaldeko kantuak da, eta egileak San Fidel ikastolakoak. Ikusi da egun da bideoklipa. Marifestiak Gernika eta inguruko herrietako tradizio bat da, non gizonen eta emakume talde batek Jesusen jaiotzari buruzko bertsoak kantatzen dituzten Gabon aurreko 9 egunetan. Manifestietan 3 doinu daude, lehenengo 4 gabetan lehenengo doinua abesten da. Hurrengo 4 gabetan 2. doinua. Eta azken egunean eguerdi arte luzatzen da limosna batzeko. Eta 3. doinua abesten da. Ondak dira kaleetan zehar Gernikan egindako ibilbideak. Antzinen Gernika txikiagoa zenean errondak laburragoak ziren, gehien batez erdialdeko kaleetatik baino ez. Bihar manifestiak abestuko dira. Bai, horrelako zezer etxun dut. Nik ere. Geratzen gara bihar? Bai, Andramali Elizaren aurrean, goizeko 4:00. Jose Antonio Arana Martija Euskal Herriko akademikoa, musikologoa eta hizkuntzalaria izan zen. Bere iritziz, Gernikako marigesiak antzerki pieza baten aztarna bat dira. Eta denboraren poderioz bere zena kualitate primitiboa galdu zuen kalejira bihurtu. Denis Azkarate, Gernikako bakarlari ospetsuenetako bat da. Ezin izan diogu aurrez aurre elkarrezketak, eta horregatik bideo deiez egin diogu. Zaten deuz zuretzako marigesietan abesteak? Familiako tradizioa da edo zu izan zara lehenengo pertsona zure familiatik honetan hasi dana? Neure familiko lehenengo pertsonie, nire gurasoek ez dira Gernikarrak. Nire gurasoek dira amazan errantxoekoa, da haitxe... Betidanik izen da azkenengo gunean batutako limosnak egitarazmo solidario bat? Ez. Haude, pasaban mindeko 30 gauzien hau. Ze harin hau, bat zezan diru izaten zan, kantorientzako zan dirue. Harin hauko marekezizuek gitxizien. Ze, karo, zenba jente gitxi hau, errepartorako diru izaten zen. Orain dela urte asko, gizone bakarrik abesten zuten manifestietan. Eta orain dela urte gutxi batzuk emakumeak ere abesten hasi zen. Anemiren Arejita izan zen lehen emakumea bakarlari lanetan abesten. Jaiotzia kontentuaren handiz. Hortxe marigesiak kantetan, Goizaldeko 4:00 despertadorea hori gogorra da, Baina, gustora jakiten dira bai. Epaileek hauxe esan dabe. Gernikan, Gabon aurrean egiten dira marigesiak herrian oso errotuta dagoz, eta alan erakutsi dira bideoan be. Adin guztietako jentea, andrak eta gizonak atera dabez, eta ohituraren barri emon dabe. Horrexegaitik, saria, San Fidelekoentzat, San Fidel, egunon! Zorionak! Egunon, eskerrik asko, oso pozik hau, ze lan asko ingu bidizoa baitzen, da eskerrik asko. Alaitzek esan duen moduan, eskerrik asko sariagaitik eta txalo bero bat, parte hartzaile guztiei. Gaurko txalo guztiak ondo merezitakoak dira, eta baita San Fideleko entzape mila esker egindu zuen lanagaitik eta ohitura honek eta erakusteagaitik, bai? Zolan ikasi egiten dugu guztiok eta. Aurreragoa, zondio beste sari pare bat badaukagu hemen emoteko, eta orain, jentearen bideorik gustokoena zein dan jakingo dugu. Eta hau sari hau,
Bermeora doa, Sagrado Corazon ikastetxera eta bideoa, neska zaharrak da. Hauxe. Erropak jauzi diez, jin, balkoitxi bera, bera, balkoitxi bera lindo, bastarreko lindo. Aiene, oiene, agineko mine, medikuaine, aiene, oiene, agineko mine, medikuaine. Amakatako txuela, amakatako txu, aitxekatako txu, amakatako txuela, parrandan zabiltzelako. Zen guapo, guazen baita lara, antzikusiko dugu, boiarren autoa, baskaldurrikan bapo, guazen bai plazara, antzegingo dugu, gogotik algara. Cristóbal Colón, vapor, Bueno, Bermeotarrek hementxe be kantu handa txaloka epini gaitu, eta horrexek gaitik mereziko da bezari hori, ez da? Kaso honetan ez dakau epaileen ezer, ze hori, jenteak emondako botoei esker jaso zuen saria da eta. Sagrado Corazon, egunon! Egunon! Zorizonak! Ia hor, akopleren badaukagu, ia. Sagrado Corazon, ia, zer daukazu esateko bideoan, horren zumitugu irrintzi pale bat be, akaso botako dozu alakoren bat, ala ez? Zelan ezua. Badaukazue mezurik esateko, ez da konexio honegia daukagun Sagrado Corazonegaz. Ba, esan zabanez, ez dugu ondo egien zuten. Ba, txaloak zuentzako, zorionak eta eskerrik asko Sagrado Corazon! Irrintzia bai entzun dugu, eta horre merezi izan dago gainera,
Bueno, badagoeneko azken saria eman behar dugu eta aurkeztutako lan guztien, bideo guztien arteko onenari emango dutzagu azken saria. Eta sari hau gure mentxu lanarentzako da. Eta hau Patronato Santa Eulaliak egin dau. Bideoa ikusiko dugu. Bazen behin, kaio ibiltari bat munduko txoko guztiak ezagutzea oso gogoko zuena. Mi sardinas, qué ricas son, son de Santurce, las traigo yo. Sardina erre usaina erakarrita Santurtzira iritsi zen. Jai giro itxela zegoen. Eta sardinak jaten bapo jarri zen. Bitartean, urtero lez, arrantzaleek gure ama Virginari prozesio hunkigarri bat egiten zeuden. Gloria, gloria, la Virgen del Carmen, que su amparo... Behin tripa beteta logura etorri zitzaion. Orduan, udaletxean lokuluzka osoa bota zuen. Itxartu bezain laster alde egin zuen, baina bertan arrautza bat geratu zen. Txupinazoaren estandarekin kaiotxo bat jaio zen. Carmengo jaiak izan da ez itxaien izen hoberik bururatu. Mentxu deitu zioten! Badato Santurtzira, eretxira, mentxu da Carmengo jaiak azedera. Geroztik ustailero mentxu etortzen zaigu, txupinazoarekin batera. Badato Santurtzira, eretxira, mentxu da Carmengo jaiak azedera. Hemen txedakago ez Patronato Santa Eulaliako gaztetxoa saria hartzeko prez gainera eta epaileek hause esan dabe zuen bideoklipa dela eta entzun ondo, Bideo honetan, herriari oso lotuta dagoan gai bat jorratu dabe. Horrez gainera, hainbat baliabide erabili dabez ikusentzunezkoa osotzeko. Gidoia landua da, irudi mota ezberdinak agertzen dira, eta ondorioz, bideoa didaktikoa izateaz gainera, ikusteko oso atsegina da. Pentsauz lako lana egin daben, txaloak ondo merezita, bai! Eta bideo honenaren diploma hori, bebai, eta on Joseba segura gozainak emongo dautzena, hortxe argazki atalako dugu. Txaloa, jo, bai, bildurbarik, bai. 6. sariketa honetan, bideorik honena, Santa Eulalia Patronatuak egin dauelako. Ez da be ezer esan nahi, ez tozu ezer esan nahi, ala bai. Torri. Izena? Eneko. Venga, Eneko. Egunon guztioi. Lehenengoz, eskerrak eman nahi ditugu jasotako sariagatik. Izugarri posten gaitugu saridunak izateak, eta zuei guk egindako lana gustatzeak. Beste alde, aurtengo gaia oso hunkigarria izan da, gure ama Virginak duen garrantzia gora aipatu duguelako. Bideoa sortzerakoan eta egiterakoan asko gozatu dugu, eta prozesu bikaina izan da. Berriz ere ikastetxea osoaren izenean eskerrik asko. Gora gure ama Virgina, gora Santurtzi, gora gure mentxu eta gora Patronato!
Animoso eta indartzu oso ondo. Gora patronato eskerrik asko egindako lanagaitik, zorionak eta hartu zeuen leku orain, bai? Mila esker. Diplomata guzti badoaz, patronatora barriro, bueltan. Bueno, ondino ez, ondino amaitzeko beste gauza pare bat euki badaukagulako bai. Bueno, saria pai, pilua emon ditugu eta sariak emon daukaguz guztiak. Baina, bueno, nineuk bertzoren bat edo beste gustora entzungo neuke. Eta aukerrezpanako, Artxandapen oso bertzolari ona daukaguz. Beraz, entzun daigu nia bertzoren bat orain. Kaixo gu Artxandapeko 6. mailakoak gara, gogoz etorria gara guztiok lehiaketara. Zorionak guztioi egindako lanagaitik eta opa dizuegu zorne ona bihotzetik. Badabadum, badum, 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 badero, badabadum, badum, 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 badero. Haiekin iraganera bidaian joaten gara, goazen esploratzera herria eta euskara. Gure ondorengoek gure ohiturak bizi ditzaten, segi ezagun haietaz gozatzen eta ikasten. Badabadum, badum, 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 badero, badabadum, badum, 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 badero. Tira, hortxe, bertzolariak, Artxandapekoak esan dira bertzolariak, eta esan dugu ba, ez da, ikasleak fin ibili zabiela ze ondo, eta gustora gainera. Ebi ikastetxe sarea badakizue, 17 ikastetxek osotzen da bela gaur egun, eta mapatxoan okerrezpanago ikusteko aukera daukagu, hor puntu ezberdina dagoz mapa horretan ipinita, eta 17 horreen kokapena hortxe dagoala, ez da? Eta beraz Bizkaian zehar, zabal, Bilboko, Elez Barrutiko, 17 ikastetxeak lan bikaina, lan itzela egiten, eta horren erakusgarri zeuek zati eta zeuek hemen erakusten deuskuzuena. Mila esker, txaloak zeuen zatia. Hortxe, mapa hori. Bueno, eta hemen, Joseba Segura Gotzaina diplomak emoten eta ibili da, baina berbatxo batzu peskatuko dautzagu, eta bat horrela mesedez, Joseba? Zatoz? Zeure da zu mikrofono orain. Bueno, amaitzen ari gara. Egunon, hemen zagozen guztioi eta ekitaldi zuzenean jarraitzen zabiltzan hoi. Zorionak, zehoei esker, apur bat sakonago ezagutu dudaz gure herrietako ohitura batzuk eta izan bereziak dira. Zate baterako Santurtzin, ezagunena Carmengo ama Virginia zalakoan, txori bat, mentzu kaioa, bere besteko popularra dela ikasi dut. Edo Gernikan Marijesiak, goizaldeko lauretan kalerik kale kantuz ibilten dirala, parrandan ez. Jesusen jaiotza iragarten, bederatzi gau hortzetan. Beste hau kontu hau dozue. Neska zaharrak, Madalenetara joaten dirala santuari zer, nobizoa eskatzera. Ez Tinder, ez antzeko aplikazioetara jobarik, santuaren gana mutil lagunezke eta honek buruarekin ezetz esan arren, urtero bertara. Eta gero Ortuellan, bandarik famatuena, kartoizkoa dala aitatu dozue, eta meategi famatu bi dagozala eta biak izen beragaz hau eta hau. Muskizen San Juan Zua eta San Juan Batiatzailaren arteko loturia egin dozue. Jai erligiosoak, jai paganoak, erritoak, ohiturak, itaun bat egin dozue. Galdu egingo ete da, jaien benetako jatorri erligiosoa, hemen gagozku. Eliz Barrutiko ikastetxeetako sarean gagozan eskolak, horren lekukotza emoteko eta jaien historia nondik datorren kontatzeko. Gaurkolako ekimenen zentzuna hori bada.
Otxarkoagan motxilea jantzi eta erromezen bidea egin dozue. Baionako eskilaretatik gora Begoñako basilikaraino. Eta zelako harrera ederra, perkusion konfusionekoak, txalaparta eta guzti eukidozue zain. Elegante. Don Diego Bergizenen plazatxotik be Juan Sarie. Orain hile batzuk egon nintzen inaugurizioan. Benetan be merezitako lekua hartu dau auzoan abade eragile honek. Eta Pedro de Llano kapitaina eta Bobeñako ermitearen zer, Kariben ekaitz baten erdian, sokorrua eskatu eta amarbijinea gertu. Muskizeko auzo honetan dago orain sokorroko ama. Markinako txikitxoak Kandelerio kantau dozue. Resurrección Maria de Azkue abadeak lekeitxon batutako herri kantua da. Badakizu noiz? 1992 eta 20. mendean. Eta gizaldi bat geroago orain dinobe kantetan jarraitzen dugu. Ziona. Estas son solo algunas de las fiestas, de las muchas fiestas populares y costumbres ligadas a la religiosidad popular que habéis escuchado, que habéis preparado, que habéis reflejado. Eskerrik asko por este trabajo de recopilación, de transmisión de nuestra cultura. Gracias a andereños, a maisus, también a todo el alumnado de los 17 centros de la red. Este premio es compartido siempre, porque seguro que entre todos hemos ganado por lo menos un poco más de capacidad de trabajar en común, un poco más de capacidad de aprender de esas tradiciones que son las nuestras, de nuestros mayores, que recogemos, que recibimos y que queremos también transmitir. Hemos aprendido de otros y seguimos queriendo transmitir también con otros. Y Jasotako Ajaso tiene mucho que ver con esto. Agradezco también el esfuerzo del alumnado y del profesorado de Somorrostro, que en los últimos años se compromete de lleno para la emisión de este evento. Para ellos es un buen aprendizaje, seguro, pero como toda responsabilidad conlleva también muchas horas de trabajo, de disciplina, intentando que todo salga bien, componiendo fallos, buscando acertar y mejorar para el año que viene. Y la cosa, esto en lo que estamos hoy, Jasotako Ajaso, y que vosotros habéis preparado también, pues también va de eso, de trabajo en común y de aprendizaje y de hacerlo cada vez mejor. No quisiera finalizar sin agradecer a la Mesa de Entidades Culturales de la Diócesis de Bilbao la organización de este concurso. Es una manera ágil, una manera divertida de aprender y de tener experiencias importantes. Utilizamos nuevas tecnologías, pero siempre subrayamos la importancia de las personas, de la gente, de los equipos. Construimos con otros, trabajamos con otros y con otras. Y la cosa también, sí, va justamente de hacer justamente eso. Jasotako Ajaso lehiaketa. Bata zetaz idazten da eta bestea ez. Badakizue zein arteko ezberdintasuna? Adibidez, aso zetagaz, zer esan nahi dau? Gertatu, pasatu, eta jaso ez, goratu, altxatu, aupatu. Horixe gura dugu gure historian jasotakoa jaso, eta ondorengoei jakinaso. Hala bedi. Eskerrik asko. Eskerrik asko zeon, Joseba Segura gotzainari, eta, orain bai, benetan da maitu behar dugu, ezta? Eskerrak, emon ditu berak egia zan, bainanik, eskerrak, eta txalo zaparra da handia eskatuko neuke, Somorrostroko ikasle, irakasleentzako, hau posible eginda belako, konektauta egotea pantalla bidez, streamingez emotez eta bar, regidori horrekau, kamarak horrekau, sartzeko aldean ordenagailuetan, kanpuan furgoneta, dana emoten dabe, mila esker, eta txalo zaparrada handia, merezi dozue eta. Hortxe dagoz ikastetxeetako ape, eta eurei be, eskerrik asko mila esker ikasle hoi bai,
zueri mila esker, parte hartu dozuelako, lan itzela egin dozuelako, eta zelan ez, irakasle, arduradun, eta bestelakoa implikatzen zari ez ere pari pezinezkoa da, eta mila esker beha zauentzako, txau, zaparra da, hau zauentzako, bai, venga! Haupa, ebi, ikastetxeak! Eta badakizue, datorren urterako beste gai bat ipiniko duzegula, datorren urtean beste gai bat izango duzue, eta lanean jarraitu beharko duzue, jasotakoa jasoten, mila esker, eta datorren urtera arte.